Bueno, lehenengo eta baina esan, guk berrogei berrogeta zei xenin berbatxen duela, baina hemen atzinda zenak ez dizela dana berrogei eta berrogeta zeikuk baizik. Ondarrun kaltetu eta erain jako askon xenin da zela, bale? Bale, egun ondanoi. Sainaxo Mendiaz Bixan, gestorin prentza oharra. Gaurko agerraldi honetan, gorri zantzigaz herritar asko, gure etxitatik kaleratute gazela, akordara itxeko, batxe kaleratuok eta beste asko gorrisa ikusten gabizela be. Horre etxeatxik nahi dugu esan. Lehenengo eta behin, etxetik urten ere indako familixoi beste etxe bat eskaintzi oso astiro du. Aprilak 15eko batzarrin, udalak esanzkun alokabideet masatzen amaitxu arteko epi emontzala guztixok erantzun bat emoteko. Haude, ise hirila bete bir izango zitzuzela. Bitxartin, gure herrikun eta ingurukun elkartasuneti bisigaz, euran etxetan, euran eta geure pazientzisi jokun jartzen. Olak alokabidek, apirilak ogeta bisan, prentziai titular emontzan. Ama berrotamar familisa etxitan sartute eguazela. Gure datun arabera, ostea, apirilan eta sortzisan, ordezko etxi hartute ogeta zei familisa eguazen ondarrun. Eta beste amalau, hemen dikampo. Horretxatxik, nahitzau alokabidei eskatu, segi Ida xela, gure ordezko etxik bideratzen eta lagada xelak kopuruk eta titularrak ekainan hasierako edo benetan lana amatxutzat emoten dabeneako. Zehamen, larri aldi egoeran bisiga zenon ezin egona handitxu besterik ez dauetzen. Olako titularrakin. Bigarrenik, etxe multzo batek kalte mateixelak daukez ja, baina zorien ez, inok ez dau, ez bizirik aldu, ez zauri nabarminik isan. Alandabe, horrek ez dago esan nahi, kalte pertsonalik ez danik. Pertsona askoaz eta ezin egonak, ezin jakinak eta ezin eginak jotagaz danok. Danoi, etxen gazku gatz honeta egoera larri honetan oitzi. Etxetik kanpora dutako familixan hartin, ume asko daz, batxe gatzuk be, desastronek aulau atrapatzu zenak. Beraz, ez zabaldu, mesedez, kalte pertsonalik ez danik. Hirugarren, gure kale hau, eta kaminaldeku itxitxe egotik badauzke beste albokalte batzuk. Lubrixan atzin daz kaminazpikuk, izla baten lez, bizkaibu zerbitzu baik hilabetin. Baita kaminaldeku be, autoz ezin aliata, gure kaleko denda eta negoizu be, kale erdi fantasma ise itzun. Gainera, gu eta gure etxik babesteko mendixan lurrak be birri ise etzez, beste auzo lagunai. Eta maitzeko, azkenik, udalai nahitzau esan, jaso duela eueneko prentza oharra, eindako proposamena. Aurrerantzin, batzarrak elkarleaneako guni izan datzi zen, informazioi bidi baino, erabaki guni izateko. Honeaz, bukatzu dut zaten montetzau, deskarrik asko da nahi etortearen.